erronka hau, bueno, esan dezuet, Donostitikan, jungo dala Bilboaino, ez da, Porturaino. Getxoko Porturaino. Portu Zarreraino. Portu Zarreraino. Hori da. Bai, nahi zuzen du, gero hankasatzet eta bizkaitarrak hemen gero etortzen zaizki txintxetak inda. Ze topatuko dugu, nundik noa, badakigu, esan dezu etapa desberdinetan banatuko dala, ez da? Bai, hori da, uste dut direla 12 edo 13 etapa, ez da? 12, bai. 12 etapa. Eta, bueno, bakoitzak distantzia desberdinak ditu, batzuk 7, 6 edo 8 kilometrokoak dira, eta, bueno, badauz beste etapa batzuk luzeagoak direla, adibidez 12 edo 15 kilometrokoak. Vale, esan dezu, 110 danea, ez da, leno, 110 danea. Eta etapa horiek, nun jartzen da muga? Errepidean, esango nuen, rotonda honetan, edo herri honetan sartzen, baina itxasuan, nun jartzen dituzue muga? Nola dakizue iritsi zatela etapa horren bukaerara? Bueno, gutxi gora bera herri batetik bestera. Bai, herri nagusiak dira. Eta etapa gutxi gora bera, lehengoa Donostiatik Orioraino. Bale. Eta hor bakigu, guk egiten duguna da, erreboa moteko, itxasuan bertan topa, datozenekin. Orduan, atatzen gara gure busekin, eta txalupa ikusten dugu, eta han erreboa emon, eta ero besteak lehorrera, etorri. Etapa bakoitza, zenbat pertsonak indun behar dute? Bakarkako lanak dia, binaka, launaka, nola dijoaz historia? Ez, bueno, depende. Bakarka ez gara joango. Joango gara 3-4 pertsona etapa bakoitzeko, ez da? Bai, gutxura partartuko 40 pertsona edo. Vale. Eta bai, azkenean guztuan bera, ostiralean batzuk ezin jai hartu, eta erritmoaren arabera. Erritmoaren, bai, beti erritmo parekoak jarri dituzu, ez da? Gure artean konponduta, eta bai, jatana etapa guztiak, badakate duren bikoteak, hirukote, eta bai, oso erritmo bardinekin, eta helduko gara. Oriora, gero Deba, Zumaia, Deba, Ondarru, Lekitxo, Laga, Bakio, Armintza, Plentzia, Askorri, Gorrondatxe, hori getxoko muga, eta Algotako Portu Zaharra. Ona. Bueno, eta berrogei partaide. Erresa izan da partaide guztiak biltzea, antolatzea eta hau dena burutzeko, edo hor zuen galea taldean nahikoa basaudete, o norbait gehiago apuntatu behar izan da? Bai, uste dut danak garela galea taldekoak, bai. Oso zabala da. Oso zabala, jende asko gara, gero eta gehiago, eta ez da geldituko, ez da? Esan dezuela, larun batean hasiko da, ez da? Ez, ostiralean. Ostiralean, zeurutan hasiko da? Goizeko sortziretan. Goizeko sortziretan. Aterako zeate, eta horrez dago, geldiunerik. Hori da. Ez da, gau guztian, eta une oro, norbait igeri ongo da, talde bat. Bai, kontu hartu jau ituta gaudela gabaz igeri egiten. Batzuk Mantzako kanala egon direnez, edo Kaliforniako Katalinako Irlan bebai igeri eginda, eta erronka horiek, proba horiek gabaz inbar direnez, horiek beteko dute gabetako ja oituta daudenak, ez da? Nire adibidez ez zait gustatzen. Gau ez zaizu gustatzen? Eta egia esan itxasuan, zuek gaine ur irekitan iten dezue igeri, ia beti. Eta itxasuan, eta segun ze itxaso dagon, segun ze indarra dagon, ze aize, horre asko zaituko da lasterketa, ez da? O lasterketa, lasterketa ez da, azken nian da proba bat. Bueno, kontu hartu hau laugarren erronka dela, lehenengoa egin gendun Donostiatik Agortoko Portu Zaharrera, oso ondo jan zen, egin gendun bete genituen txanda guztiak, bigarrena izan behar zanean, 2019an, arindu ginen egiten Hondarribitik Muskizera. Eta Orio parean edo, ikuste genuen, ez genitula betetzen denborak, eta bertan beran geratu zen. Osea, oso itxaso sakarra balin badago, 3-4 metroko olatuak eta hola, bertan beran geratituko, ez da? Eta bizitaz dugu jolastuko, ez da? Eta 3garrena izan behar zen, 2008an, oso ondo dana zegoen entoratuta, orain maiatzen egiteko, eta pirilan, edo martxoan COVID etorri zanez, bertan bera geratu zen, pila bat dirua ja lortuta, bagenokan lortuta... Hori martxan jartzeko. Bai, karo, gure helburua azkenean, gure helburua da dirua lortzea gaixotasun hoien aurka burrukatzeko edo ikertzeko edo sendaketa
Eta aurten esan dezue leukodistrofia, ez da? Bai. Zer da zehazki leukodistrofia? Gaixotasun... Arraro, bai. Arraro, bai. Nik esun sekula entzun. Autodegeneratiboa da. Vale. Autoimmune, degeneratiboa, eta getxoko lagun batek, egilaria den lagun batek hartu dau. Detektatu zioten, eta bueno, gero eta mobilitate gutxiago dauka, batez ere hanketan, ia ezin du oinez joan, eta bueno, batzutan gurekin egiten du Uger, eta azken etapa berak egingo du. Ingo du ontan ebaia parte hartuko? Bai. Nola izena du, mutikoak? Borja. Borja Mondarain. Borja, Eta, orduan, bada... Bai, beha ikinu batin da indarra mateko beha, eta... Eta, bueno, alden... Benian kudeatzeko, eta... Dirua ere... Bai, askotan gertatzen da, elkarteak daudela gero gaixotasun horien atzean, eta gero, lortuko diru guztia, elkartearen txate izango da. A ber, hor genukan saltzaiteko, kokona, orduan kakon saltzaiteko, honea bota tipulina, bale? Bai, honea bota, tipulina, hareko gertu. Venga, tabla pixua daga honek, Bai, ez dakit zoran egin. A ber, igual labanakin. Ez da etxekoa bezalako. Bai, etxeko errez izatea, baina Vale, venga, oso ondo. Erori dian agarrapatu, baina garbila dakau, modatuko gea, venga. Oso ondo. Eta, norberan ez da sukaldea... Lasai. Eso ondo goaz. Bueno, eta, orduan, nirrikitan egongo zate, eta ja txitxarek dantzan eukikoitu zuen, ez da? Esan dezue, gaina azkenengo horire bertan berak gatu zala, eta ez dakiz, eta guain dakazue gogo hau aurre ateatzeko, ez da? Bai, gainera erreto polita da, azken finean kartzen gara guztiok, eta, bueno, da erreto zaila, ez? Azken finean, kilometro asko egin behar ditugu, itxasoa bare egon behar da, eta, bueno, bai, uste dut taldeko guztiak gogoekin gaudela, bai. Ondo. Bueno, hemen txegoaz, Ura hemen jarriet martxan, laizter irekiten hasi behar duta arroza botakoet, gatza pixka botako jot. Osea, bizkaitarrak eta ia danak ipuzko nahi zuten igerin, Ona, ze. Lehatza hobia da, bakailua gehiago, ze. Bai, etorri gara hemen dik travesiak egitera baita ere. Vale, torte zeate. Bai. Egia zan, berdina da, hango uretan ibili edo hemengo uretan ibili, ez da? Bai, berdina, bai. Azkenean uretan disfrutatzen egoten zara, paisaia ikustea gustatzen zaizu, eta toki berria bada, pues... Hobeto. Zenbateko sakoneran iten dezue igeri? Oso ure ertzetik gantzoazte? Ez, olatu gehiago ongo da. Ez da pixka barrago lasaiago ongo da, ez da? Depende. Depende. Muga ez da sakonera, noski. Muga da, dira... Itxasontzia. Itxasontzia. Claro, zin joan kilometro batera, etorri leikez itxasontziak, motorrak, batez. Bueno, baina batzutan ere, olatu handiak badaude, sartu behar gara... Kanpoago hobeto, ez da? Bai. Bueno, orduan, den antolatuta eta irrikitan ateratzeko, ez da? Hor nola juten da, zenbat zoazte martxan, hor igual jungo dia 3, 4 igeri. Hori da. Ze jungo da, lantxa bat onduan, 2, ze gauza gehiago dijoaz hor elkarrekin dena antolatzen eta hori dena ondo ateratzeko? Tramo batzuetan joango da itxasontzi bat eta beste batzuetan kaiakak. Vale. Baina normalean igerilariak bete joan behar dira... Zehor baiten onduan, ez da? Zeratik, behaiek ez da, egun normaletan ateatzen dian bezala boiakin eta olako gauzakin. Zoaz libre, ez da, igeriteko. Bai, adibidez itxasoa txarto jartzen bada, igual... Igo behar zara itxasontzira edo zeo zer jateko... Bai, mare bat ematen baizu, edo zeo zer gertatzen bazaizu, ez da? Eta, bueno, igual batzuk ez dute etapa osoa egin nahi, eta igual ateratzen dira lau, eta igual bik iristen dira bi. Bai, etapa horren dute, eta ero besteak bieketako jarraitu. Ondo. Bueno, lagunak hemen, indeu, tipulina martxan jarri, behitu esan dakua hemen, Hemen, ingo deuna da, erramua bota, hola, krak txiki bat ematen bai hau, zapore gehiago botako du. Neurriz. Oso ondo. Eta, muskulioa listo dazkau, ez da? Bai, gutxi gora bera. Oso ondo, gabe, ezin jobe. Ingoituguna da, muskulioak ere bai bertara sartu. Usten dezu hau nola irikidan pixkat, ez da? Bai. Bau, izten bazu ez, izten bazu olaskoakin, eta bera gelditzen bada, bizirikan da hola, ondo dao. Ez bazan itxiko, kendengo gendun. Bueno, esan dakoa. Muskulioik eta harrapatzen dezu hor bidian, olarroiko muskulioiko. Ikusten dugu, bai.
Eta zozea rapatze aldezu ez, orduan ez, ezta? Bueno, badaukagu lagun bat, zentoioak hartzen dituela, Hori, muskulu baino bia, Bere zaletasuna, claro, gure artean batzuk izan gara, waterpolotik etorri gara, beste batzuk hilariak, beste batzuk urpekariak, denetariko daukagu. Ona. Bueno, launak, esan dakua.